Esan bezala, horri hautan aldagai ezberdina daude, esan duguna. Lurraldea, adina, sexua, aldia eta bar. Hauek aukeratzerako orduan, badaude horrelako trikimailu batzuk. Aldagai hauek era batzuetan erabili behar da. Esaterako, lehenengoa, begiratu ezazu hemen dazkagula, herri pilo bat. Vale? Nik klik eginda, herri hauek aukeratu egite ditut. Edo bestela, hauek ere bai. Ados? Baina, ikusten duzuenez, bakarrik bat aukeratu dezaket. Bat. Banaka joaten da. Eta ikusten duzuenez, hemen jatzen du. Guztira, 251 elementu daude hemen, herriak, udalerriak, probintziak, baina bakarrik bat hautatu dut. Beraz, herriak edo beste aldagai bat aukeratzen duzuenean, kontu zibili, hemen agertuko zaizu zenbat aukeratu dituzuen. Adibidez, hemen, 4 daude, 1, 2, 3, 4. Eta bat aukeratuta, kasu honetan hau. Oraintxe bertan hau, hemen daude 3. Ikusten duzuenez, bat aukeratuko dut. Hauxe, hemen txateratzen da. Eta hemen daude aukeratuta lehendik 3. Hemen 8 daude guztira, baina 3 aukeratu ditut bakarrik. Demagun orain, 2 herri aukeratu nahi ditu dela. Oso horreixa da. Kasu honetan, adibidez, Aduna, Aia eta Aizarnazabal aukeratu nahi ditut. Horretarako, lehendabizi, Adunan egiten du klik eta gero, kontrol tekla mantenduz, sakatuta mantenduz, Aian klik egiten dut, begiratu hemen nola hau handitzen doan, 2, eta Aizarnazabal aukeratzen dut. Hori da egin behar dena. Bai? Orain demagun nahi dugu aukeratu. Abadiño, Abanto, Aizarnazabal denak batera. Horretarako Abadiñon klik egiten dut, eta Aizarnazabalen jartzen du kursorea, eta Shift tekla da justu kontrolen gainean dagoena. Zapalduta mantentzen dut eta begiratu zer gertatzen den. Hauek guztiak hartzen dizkit. Abadiño eta Aizarnazabalen artean dauden herri guztiak. Esate baterako, Albiztur eta Antzuola. Eta 14 hartu dizkit. Beste trukito bat. Justu hasiera jute malin bagara, demagun nahi dugula guk Urnieta bilatu. Honea gatoz eta Urnieta U letraz. Hasten da noski. Uari ematen diogu, eta automatikoki jongo zaigu alfabetikoki ordenatzera. Kasu honetan, lehenengo herria ubide izango litzateke. Ematen diot klik, eta justu Urnieta hemen dago, eta orduan aukeratu dezaket. Era berean, herri zehatz baten bilaketa egin nahi baldin badugu, herri hori bilatu dezakegu eta aukeratu dezakegu. Hori egiteko, hona gatoz, bilatu testuaren barruan, hemen klik egiten dugu, eta nahi dugun herria bilatuko dugu. Kasu honetan nik Irun jarriko dut. Irun. Hemen klik egiten dut, eta begiratu ze pasarko den hemen. Hautatuta 0. Oain ikusiko dugu, Iruni ematen diogu, eta Irun aukeratu du. Automatikoki hartu du. Hori bai, herria ondo idatzi behar da. Ados? Oso ondo. Demagun, orantxe beste aukeratxo bat ikusiko dugu. Demagun, herri hauek aukeratzen ditu dela. Berdintzait hauek. Ikusten duzuenez, 5, 7, 8, hortxegoaz. Demagun hauek kendu egin nahi ditu dela. Hanka sartu dudalako, oso horreixa da. Hemengo botoi hauetan klik egiten dugu, kasu honetan hemen, eta ezabatu dengo dizkit, herri guztiak. Nahi ditu dela guztiak aukeratu? Egia esan hau ez dugu erabiliko, baina honi ematen bali madiot, guztiak aukeratzen dizkit. 251-tik 251. Honi eman da, kendu egiten ditut. Hau, goraka ordenatzeko balio honek. Botoi honek goraka ordenatzeko. Ikusten duzuenez, goraka. Eta honi ematen badiot, beheraka ordenatuko dit. Zetak,
Z letrarekin hasten direnak, goien daude. Eta gainontzeko aldagai guztietan, berdintxua da. Komplikatuena noski, hau da, herri pilo bat, eta herrialde ez, baino eskualde pilo bat dagoelako.